Arratsaldeon, martxa honen bukaerara gerturatu zareten hori. Azaroak 25 da gaur, emakumearen kontrako indarkeriaren aurkako eguna, eta zoritxarrez, egunero da azaroak 25. Atentzio berezia behar du egun honek, izan ere, asko dira oraindik ere emakumeak pairatzen dituen erasoak. Gaur, ikasleen mugimenduak antolatutako jardunaldiekin bat egiten du. Guk ez dugu kasualitate gisa ulertzen, izan ere, eraso hauen aurrean ikasleria oso altxatu beharko litzatekeela uste dugu. Asko dira erasoak, agerikoak batzuk, eta ezkutukoak beste inbeste edo gehiago oraindik. Ezkutukoak azaleratzea da gaurko eta aurreko begirako helburua. Mugaezinak diren arren, ondorengoak identifikatu ditugu guk. Edertasun kanonak, eta arau horietatik minimoki kanpo edo tabarru egotean jasan behar izaten ditugun gogoz kontrako piropo, zein iraun, keinu, begirada eta bar. Eredu heteropatriarkal horiei jarraituz, eraikitzen ditugun harreman prefabrikatuak. Horren ondorioz, jarrera eta jokabide arautuak elikatuz. Maitasun erromantikoan oinarritutako menpekotasunezko harremanak kasu. Aipatutako edozein arau heteropatriarkal hauetatik kanpo egotean, emakumeok elkarri egiten dizkiogun inkostiente bezain ohiko bihurtu diren eraso afektiboak. Oraingo honetan, agerikoak diren erasoi erantzungo die gueteko kideek osatu dugun protokoloak. Protokoloa guetetik jaio den arren ikasle mugimendu osoa batuko zaio. Emakume bat erasotzen dutenean, sistema heteropatriarkal honen biktima erasotzen baitute. Horren bestez, hau izango da nazio mailako emakumeen aurkako erasoak gertatzen direnean proposatzen ditugun jarraibideak. Euskal Herrian bizi proiektua duen emakume bat erailtzen duten bakoitzean aterako gara salatzera, gueten izenean. Erasoen aurrean autodefentsa feminista eta erasorik ez erantzunik gabe lelopean. Horretarako, pankarta bat edukiko dugu beti prest letretako ikaslegelan, eta kampusean zehar jarriko. Erailketaren berri prentsa idatzian eta 24 ordura, goizeko 8:00 elkartuko gara mobilizazioa prestatzeko letretako ikaslegelan. Egun bereko eguerdiko ordu batetan manifestazio bat burutuko dugu letretako fakultatetik aulariora. Bertan, erailketaren berri emango dugu, pankarta txilibitu eta gure ahotsez. Erailketa prentsan agertutako eguna, osteguna, ostirala edo larunbata balitz, astelehenan egingo dira aurrez aipatutako mobilizazioak. Erasoa, jipoia, bortxaketa, erailketa, unibertsitate esparruan gertatu ezkero, egoeraren larritasunari erantzungo dioten neurri gehigarriak gehituko dizkio guetek azaldu jarraibideari. 2015ko azaroan, guet, Gasteizeko Unibertsitateko emakume taldea. Azkenik, azpimarratu nahi dugu emakumeen kontrako zein bestelako eraso sexista orok emakume eta ikasle den orori egiten diola kalte. Eta beraz, borroka hau gurekin bultzatzera gonbidatzen zaituztegu. Horrela soilik lortuko baitugu Euskal Herrian eraldaketa feminista. Eraso sexisten aurrean autodefentsa. Gora borroka feminista! Gora! Beste behin, ikasle andan abatu da Gasteizko kampusean. Zerrote da, EHUk eta EAek bultzatzen duten hezkuntza eredua txalotzera ez gara batu. Gaurkoan berriro ere, 3 EU 2015, LOMCE eta Heziberri erreformei gure ezezko handiena adieraztera etorri gara. Hala ere, beste aurrera pauso bat eman nahi dugu. Gaurko mobilizazioa ez da erreformen aurkako jarrera daukagulako adieraztera mugatuko. Gaurko mobilizazioan gure hezkuntza eredu alternatiba eraikitzen hasi garelaren mezua zabaldu nahi dugu. Gauean burutuko dugun itxialdian fakultateka eztabaidak egingo ditugu bakoitzaren errealitatetik eduki propioak landuko dituzten sujetu berriak sortzea helburu. Aurrera begira, sujetu berri hauek ikasbaldintza duinen eta eduki propioen lanketara bideratuko ditugu etorkizun batean hezkuntza eredu propioaren zutabeak izanen direnak. Horregatik, hauen sustapen eta egonkortzea izango da hemendik aurrerako erronka nagusienetarikoa. Hemendik aurrera gure estrategia 2 parametrotan funtzionatuko duela argi utzi nahi dugu. Erreformen kontrako erantzun zuzeneko borroka eta ikasle boterearen artikulazioa eta ikaslearen ahalduntzeaz eredu propio baten eraikuntza. Eraikuntza terminoetan egiten dugun edozer zapalkuntzen kontrako erantzun tresna gisa ulertuko dugu. Logika hontan, paralelikoki eta unibertsitateko eragileekin elkarlanean, kampus mailako eta hezkuntzako
hezkuntza delegaritzako instituzioetan presioa sartzeko exigentzia minimak aurkeztuko ditugu galdetegietatik ateratako ondorioak oinarri. Erreformek mota guztietako zapalkuntza eta ukazio egoera dakartza, eta horregatik ditugun baliabide guztiak erabiliko ditugu erreforma guztiak geldiarazteko. Ikasleon sormenaz, indarrez, desobedientziaz eta eraikuntzaz. Garrantzitsua ikusten dugu beraz, aurten eta datazkigun urteetan, ahalik eta inplikazio gehien bilatuz, Euskal Herriko unibertsitateetan fronte zabal eta anitzak sortzea, hezkuntzaren esparru guztiak ukituz. Bukatzeko, ikasle hori gure deialdiatan parte hartzea gonbidatzea egiten diogu, gaur bihar eta bigarren lauhilabekoan. Erresistentziaz eta alternatibak erekiz irabaziko dugu. Gora ikasleria kritikoa! Gora! Gora ikasle borroka! Gora!